Kaixo aratzazaleok, bagatoz eta gaurko saioa mamitxoa dator. Beraz, esanen dizuegu nortzuk egonen diren gaurkoan gurekin. Batetik, Gorka igual, Gindi lagunentzako. Borja Etxeberria ere gurekin izanen dugu. David Ruiz de Galarreta ere etorriko zaigu, eta nola ez, utzik egiten ez duen Inigo Segurola. Asteragoaz! Gorka igual, Uztaldi Biokeko beste kide bat, ezta? Bai. Hirugarrena edo lehenengo edo bigarrena, hiru zarete? Bueno, hiruak berdina. Hiruak berdin. Gorka, gaur aholku bila nator. Olibondoak badituzue zuek, baina nik olibondo bat jarri nahiko banu, ze aholku emanen zeniak, ze hartu beharko nuke kontuan? Bai. Lehendabizikoa erabaki behar da nun jarri olibondoa, ez? Bai. Azkenean, olibondoak sekanuko lurretan jartzen dira. Vale. Orduan, regadioan ere jarri daitezke, baina, olibondoak gehien bat, sekanuak direnez, Vale. sekanuzko lurralde bat hartuko dugu. Ibairen bat edo errekaren bat gertu bintzatez? Baldin badago ez dago gaizki, Vale. Baina, hasieran zuhaitza, urte bateko zuhaitza eroste hartu ditzakegu eta landatu. Azkenean zuhaitza enbor txikia izango da eta 3 edo 4 adar txikiak izango ditu. Vale. Eta hori landatuko genuke, ez? Zarragoa ezin dut landatu ja? Kostatuko zaio lurrari? Bai, baina azkenean asko zobe da gaztea, urtebetekoa hori edo. da. Vale. Gazteak landatzea zen eta gero sustraiak ondo ateatzeko asko zobe txikia zen hobe mantenduko da eta handia baldin bada askoz gehiago kostatuko zaio eta landatu dezakete handiak. Eta behar dut eremu handia edo? Eremua gutxi gora bera izaten dira 7 bider 4. Bakoitzeko? Bakoitzeko. Azkenean kaleak dira 7 metrokoak eta enbor batetik bestera 4 metrokoak. Hori zergatikan, zen gero handiak egiten dean, kopa, olibondoaren kopa, 3 metrokoak izan daitezke. Orduan, batetik bestera ez ukitzeko eta airea pasatzeko, gutxi gora bera 7 bider 4 metroko markoan landatuko genituzke. Gero garrantzitsua ere da, eta hau betiko gauza da, ongarria. Azkenean, zuhaitza bat denez eta leku berberan urte eta urte pila bat egongo denez gainera olibondoak milenarioak izan daitezke. Milenarioak, 1000 urte? Orduan, 1000 urte egon daitezke. Pentsa. Orain ez dira inbeste hola jartzen, baina, 1000 urteko olibondoak daude hemen ere. Eta orduan, ongarria oso garrantzitsua da. Urtero ongarritu behar da, eta landatu baino lehen, asko zobe ongarria lurran sartu, eta gero hor, zuhaitza gortikan sustraiak elikatuko dira hortik. Claro. Olibondoak, zuk esan duzu, 1000 urteko olibondoak ere izan ditzakegu, ez ditut ikusiko, nik landatzen badut orain bat, ez dut ikusiko. Baina ongarriztatzeaz gain, beste beharrik ere izanen luke, badu etxairen bat, izurriteren bat jasan dezake? Bai, txarrena da eulia. Bai, badaude hemen batzuk, Beste bat esaten duzu, Hori da, hau da beste bat, ez? Hau da euli txiki bat, non egiten duna da pikatu oliba, eta orduan hor jartzen du bere arrautzak. Orduan zer egiten du, gero gardama ateratzerakoan. Gardama? Gardama da gusano ateratzerakoan, oliba erortzen da. Orduan hori da txarrenetariko bat. Eta eragiten dio zuhaitzari? Eragiten dio, ez asko, baina eragiten dio zuhaitzari. Ez asko. Ondorengo guztetan eragingo dio orduan. Hori da. Ahultzen doa. Bai, eta ez dauka olibondoa oso preziatua da, horregatik antzin, ez dauka oso... Ikusten ditugu leku askotan,
apaingarri gisa ere, bai? Bai. Plaza batzutan eta ikusten dira olibondoak, guk etxe ondoan badugu olibondo bat, dagoela plaza baten erdian. Bai. Eta da apaingarri bezala, pentsa. Claro, hori azkenean zuhaitz polita da. Oso polita da. Oso irregularra, oso... Bai, eta enborra da oso, ez da enbor laua bat, azkenean, pues, hau txikia da. Hau txikia, gaztea da. Bueno, gaztea igual ditula 50 piko edo gehiago. Hau hainbeste ez ditu izango. Hau, pues, igual, 20 urte edo, 30 urte izango ditu. Baina hori, enborra oraingoz, ez da korteza, ez da ondo atera. Baina gero, sartzerakoan, korteza. Guri ximaurrak bezala. Hori da. Ximaurrak, zimurrak, ximaurra. Nagoia, baratze kontukin, zimurrak ateratzen zaizkigu eta zu haitzei ere olako azal hori, ez da? Horria ikusteko oso polita da, eta askotan ornamental bezala, zuhaitz ornamental bezala erabiltzen da. Bai jardinetan eta bai herriko plazan edota, eta bai, asko ikusten da gainera. Bueno, orduan gomendatzen didazu? Bai, olibondotxo bat jartzea. Gainera, gero bere frutua, olibondoa bi dauzka, azkenean olibak eta olioa. Eta olioa. Claro, baditugu bi. Horri buruz ere hitz eginen dugu beste batean. Bai, hori bai. Eskerrik asko zure aholkoengatik, Gorka. Bai, hombre, zuei. Gauza berezia dauzkazu beti kontatzeko, Bai. Eskerrik asko. Borja, Uztaldi bi okeko ziazerbak ditugu hemen. Zurekin landatu egin genituen, baina jasotzeko momentua iritsi da, bai edo ez? Iritsi da, bagoa bere puntuan. Bueno, pues orduan jaso egin beharko ditugu, bere puntuan daudela esan duzu. Zein da bere puntua? Bere puntua da, ja, tamaina hartzen dutenean, ez? Pues ikusten dugu, ja, tamaina eta pisu bat uste dugu, bueno, egiten dugu probaren bat, ez? Hartzen juten geha, eta ja, ikusten dugunean, ja, pisua proposa eta tamaina proposa daukana, pues hasten geha hartzen. Ze denboran hasi izan dira hauek? Aste bete 45 egun edo. Bai, 45 egunetan ja baditugu landatu eta jasotzeko. Gogoratu behar dugu iraileko lehenengo asteko landaketa zela. Claro. Orain jarraitzen geha landatzen, baina asko gehiago luzatzen hasten da, 60 egunetara, 70 egunetara. Segun noiz landatu diren, epeak ere argi faltagatik. Claro. Eta orduan, ikusten zaitut, labantxiki batekin besterik ez zaudela, honekin jasoko genituzke. Eta gomatxoa, zertarako gomatxoa? Sortak egiteko. Egiten dituzueia zuzenean sortak. Bale, jaso, sorta. Baukagu ja gutxi gora bera hor begiz ja neurria eginda, orduan, pues, 250 gramo, 300 gramo artean egiten dugu sortak. Bale, lehen haitxu nahi zure lankideekin, Jonekin eta Gorkarekin eta esaten zuten sorta. Sorta, euskaraz, sorta hitzak ez digu asko esaten. Manojo, igual horrek bai. Eta orduan manojo zer da? Eskukada bat, ez? Hori izanen izateke sortaren neurria. Bale. Esku bakoitzaren arabera ere dijoa, baina bakoitzak hartzen dio bere neurria. Bale, gutxi gora bera kalkulatua duzue. Ongi, orduan hartuko genuke, suposatzen dut, azpiti mutu. Hori da, badaude modu ezberdinak, jende batzuk egiten dutela hemendik mosketa egin eta ziazerba utzi eta berriz ere ostoa berritzen ditu. Baina gu saltzen dugu gehiena salmenta zuzenean, orduan dendei eta gustatzen zaila asko osorik hartzea. Claro, itxuraldetik ere, ez da? Itxuraldetik eta hemendik ja ez du hainbesteko ura galtzen. Hemendik moztuko bagenio, askoz ere azkarrago ondatuko zen ziazerba. Claro, etxeko baratzetan agian bai hartzen aldugula hortik? Hori da, etxeko baratzean hartu dezakezu holan. Ostoka, eta jarraituko du ematen? Eta jarraitzen du ematen. Claro, baina zuen kasuan... Gu, hemen mosketa eta holan lortzen duguna da, ura hemen gelditza. Ez da, deshidratazioa askoz ere gutxiago ematen da. Eta horan sorta, hori eskukada. Sorta egiten zenuke. Eta listo. Hago matxo, eta daukagu bat. Eta izango zen salmentako formatua. Horrela dena, jaso horretu zuen hemen dauzkazuen milaka eta milaka ziazerbak. Borja, kontutxo bat, ziazerbak
jasotzen du hemen izurriteren bat edo... Bai, pulgoiak. Bai? Orain hemen zonaldeotan ez dut ikusi, baina egon daiteke. Bai, eta asko antzematen da zen izurria ikusi gabe, baina ja ikusi dezakezu kanpotik nola hostoak egiten dute txikitu bezala, bai, txikitzen dira. Bai, gelditzen dira xinpletuak. Bai, forma hauek hori da, gelditzen dira eta... Eta horren kontra zer egin behar dugu? Pues orain ja heldua dagoela azkaratera. Vale, albokoak, gerora ez joatea. Eta bestera txikiagoa denean, pues daukagu jaboi potasikoa, daukagu azadiratrina, dira konpuesto organiko batzuk, insektizida moduan egiten dutela. Balo, ze hori detektatu ala egin behar dugu zerbait. Bai. Jasotzeko balin badago, lehenbailen kendu ez edatzeko. Baina izurrite bat oso azkaratzen dula kultiboa, bai, oso azkara. Pare bat egunetan, izan dezak, txoko batean atea eta pare bat egunetan badaukazu ja metro asko hartuta. Orduan egon garela oso gainean, ezta? Guzti hau jasotzen duzuenean, Borja, lur hau geldituko da berriro ere lantzen hasteko? Bai, hori da. Orduan egin beharko zenukete kendu plastikoa eta... Bai, plastikoa kentzen da, oso erraz, behin kenduta, pinpan altxatu eta berriz ere mugitzen hasi lurra, mugitzen hasi, sustratoa edo gehitzen diogu berriz ere, zen azkenean, zerba da kultiboa hostoa dana, baina asko exigitzen diola lurrari, bereziki nitrogeno kontutan eta. Orduan, berritu behar dugu lurra, bai, hori zimaurrakin, sustratuekin. Urtero egin beharreko lana da orduan. Urtero, jartzen dugu bakoitzero. Claro. Bai. Claro. Oso ongi, ziazerbak, badaukagu ziazerben inguruan nola zerbait berezirik aipatu genezakela edo hau kontsumitzeko erarik onena? Kontsumitu erakizu modu askotan. Bai entzaladetan, holan ondo txikitua, bai, azkenean jende gina kontsumitzen du uretan egosita eta arrautz batekin piston tortilla bat. Hori eman izun tortillak eta egiteko superona, ez? Ditugula aukera ezberdinak. Baina dena probesten da, Askori zailo gustatzen igual zuton, hau gogorxeagoa diena, baina hau egosita eske ditzen dira super suave. Hau konduta. Claro. Azkenean, nik antza hartzen diot borrajari eta horrelako, esatu du zurtoina, Bai, zurtoina, bai. Azkenean hori da manjar esaten dena. Borraja dibidez igual gelditzen da, baina eskau gelditzen da ezer, vamos. Dena desegiten da, bai. Superona, eta gainera ekologikoa. Hauek biharko haudeia zure etxean jaten. Hauek indarra ematen digute, marrazki bizitun batzutan ere esaten zuten indarra ematen dutela. Hobea antzera, no? Hoixe. Oso ongi, Borja, ziazerbak landatzen erakutsi zenigun, eta gaur zurekin jaso ditugu. Eskerrik asko. Gaur elkea garagardoa ezagutuko dugu, zurekin, Davidekin, zuk ekoizten duzu. Bai. Garagarratik hasita, osagaiak ere zureak dira, oneraino iritsi arte. Bai, hori da. Hori ezagutu nahi dugu, prozesu guzti hori, bai? Nola egiten duzun garagardo ekologikoa. Prozesua hasten da lurretan, aurten landu duten garagarra, eta badute prest malta egiteko, eta hortik hasten da prozesua. Eta gero, garagardoa egiteko, kartzen dut ona garagar malta, eta badu prozesu bat hemen obradoren bertan egiten dena. Orduan, osagaiak lehenengo eta behin garagarra zurea da. Ez? Hori da. Hasi zara orain dela gutxi, eguneko egun zurea da garagarra? Ez, momentuz ez. Baina asmoa? Lortuko dut, baina gero eta gehiago, eta bai. Poliki hasi behar da, ezta? Etxea ez ditugu osorik egin. Hori da, garagarra alde batetik. Bai. Ura, hemen bakeda non gaude. Urederrako ura. Hori berezia. Gero, baduzu ere lupuloa. Lupuloa, erabiltzen da. Eta hori zurea?
Aurten landu dut zati bat, froga bat egiteko, eta ongi egokitu da, eta hemendik aurrera gehiago landutuko ditut. Eta laugarren osagaia, behar dugu legamia ere, bai? Eta legamia, bai, hori ez da nirea. Bueno, falta zen hori bakarrik, ezta? Bale, baditugu lau osagaiak orduan, eta hemen obradore honetan egiten duzuna prozesua zein izan litzateke? Lehenengo pausua da mazerazioa. Joanen gara bestela, horrera? Egiten da bi tresna hauetan, eta hemen egiten dena da infusio bat. Sartzen da malta, uretan, eta beroarekin egiten dena da malta transformatzen ditu azukreak. Almidonetik azukre simpleagoetara. Hor egiten den zuku horretan orduan sortuko litzateke azukrea. Bai, hori da. Orduan gero malta hori behin mazeratuta ateratzen da, eta egiten dena da irakin. Zukua, gelditzen den zukua irakin behar da. Hor bertan? Osea, kentzen duzu malta hori, gelditzen da likidoa bakarrik? Likidoa bakarrik, eta horri irakin egin behar da. Orduan gero, behin irakin ondoren, egiten dena da ostu. Ostu behar da 20 gradutara. Baina oste prozesu hori naturala da, osea, zuk osten duzu. Honekin. Bale, zuk osten duzu. Badago beste tramankulu bat, baina horrekin ere posiblea da. Sartzen dut alde batetik ur hotza eta bestetik ateratzen da, egiten du zerpetin bat, zirkuito bat, eta zuku hori, garagar zukua, osten da. Irakin da gero, oztu da, eta gero? Eta 20 gradutara iristen denean, egiten dena daia, tresna horietara pasatu, hauek dira fermentadoreak. Bale, ja oztu da, 20 gradutan daukagu eta onera pasatzen duzu. Hori da, eta hemen fermentatzen da zukua. Eta han sartzen diot legamia. Baina fermentazio prozesu horrek zenbat irauten du? Hemen zenbat denbora zen? Hemen normalean bizpairu aste egoten dira. Bere hortan edo baldintza berezi batzuetan? Ez, lehenengo astean, gutxi gora bero, lehenengo 8-9 egunetan egoten da 20 gradutan. Eta bestelako egunetan 12 gradutan. Orduan mantendu behar duzu 20 gradutan 8-10 egun horietan? Hori, mantendu behar da temperatura ongi, legamia bere prozesua ongi egiteko. Legamiak egiten duena da azukrea transformatu alkohola. Alkohola eta CO2. Legamia erantzten diozu fermentazioan edo fermentatuta gero? Ez, legamia botatzen diot behin ostuta, hemendik osten denean zukua, orduan botatzen dio legamia. Eta onera dator ja legamiakin fermentatzera, eta legamiak egiten duena da, hasierako azukre hori alkohola bihurtu. Hori da. Bale. Eta gero, hemen ikusten dudan, hemendik, suposatzen dut, bete egin duzula ja. Hemendik ateratzen da zukua. Eta hemendik, beti legamiak eta zukua badituzte ondarrak eta hori gelditzen dira, dekantatzen dira, ez? Eta hemendik hortik ateratzen da zaborra hori? Ateratzen da zaborra, eta hemendik garagarroa. Eta gero? Ja, egina. Eta gero, botilletara zuzenean. Eta nola, garagardo gintzan artisauan egiten dena da, bigarren fermentazioa egiten da botillan. Hori egiten da, batez ere, aparra lortzeko, gero eta karbonatazio egokia izateko. Horregatik egiten da bigarren fermentazioa. Zuk ontziratzen duzu, zuk etiketatzen duzu, zuk egiten duzu dena. Garagarretik hasita gure agora iritsi arte. Hori da, hemen txertan egiten du dena, eskala txikian, baina, duela gutxi hasi naiz, uda berrian, udan hasi nintzen, forokak egiten, eta poliki-poliki. Ikusten dut, 3 garagardo mota ezberdin ekoizten dituzula? Bai, momentuz egiten nahi naiz 3 garagar mota desberdin. Ikusten den bezala, lehenengoa da garikoa. Hau da, arruntena... Hau da, errubia da, eta da estilo aleman bat.
eta honetan sartzen da erdia garagar malta eta beste erdia gari malta. Bietan egiten da garagardo hau. Bestea da pale ale, hau da belgiar estilo bat, eta hau da tosta pixka bat, baina rubia dorada edo esan dezagun. Eta beste bat tostada. Hau da red ale, da gorri bat eta irlandar estilokoa. Emaitzak oraindik ez dakizkigu, edo bai? Proba, ja egin duzu lehenengo katak eta egin dituzu? Bai, egin ditu lehenengo frogak eta ona daude. Bai, ez da? Bai. Karo, ja osagaiak ere badakigu, bermatua dugu ona dugula, dena ekologikoan dela eta prozesua ere bai. Orduan emaitza ezin da txarra izan, ona behar du derrigorrez. Ongi, 3ak. Bale, frogatuko dugu bat. Bale, nik ere esanen dizut, ze iruditzen zaidan. Bale, zuk esan. Bale, tarteko hau ez, probatuko dugu. Pixka kostatua dena. Bai, egin du hori hona da. Nahiko probatzeko da, Aparra, begira. Bai. Hola behar du garagardoak. Eta hau da belgiar estilokoa, eta badu hori, dorau kolore hori, bai. Bio probatuko dugu, Hori da. Ez dela itxosi gelditzen da, David. Ni bakarrik edaten badut. Usaia dauka oso ona. Ez dakit txintxin egiten den, baina eginen dugu. Eskerrik asko. Zuri. Mundiala. Gaurko saioan mildioa eta oidioa aztertuko ditugu. Zer dira bi izen arraro horiek? Ontxo batzuk. Ontxok nahiko gaixto batzuk gure barazki askoi eragiten diotenak eta nolabait bertan bera utzi dezakete uzta guztia. Mildioa edo euskeraz baita ere ezagutzen da erdoi izenarekin, normalean tomateai eragiten dio izugarri, hezetasuna eta temperatura altuak daudenean. Hau da, uda sasoian, eurita jo ezkero edo nahikoa da goizeko intz oparo eta astunak eukitzea egun asko jarraian mildioa sortzeko. Mildioak egiten duen kaltea da, hostoak lehendabizi hasten dira belzten, hemen ikusten da nolako horregatik erdoi izenarekin ezagutzen da euskeraz, erdoitutak egongo balira bezala gelditzen diralako hostoak behin ontxoak kaltetzen ditutenean. Eta baita ere zurtoina belztu egiten du. Eta behin belztuta, hori nolabait gogortu bezala egiten da eta oso errex hausten da, ikusi dezuen nola gertatu da hemen. Mildioa, beste ontxoa, oidioa da. Oidioa, mildioak egiten duen kaltea hostoa belztea bada, oidioak txuritu egingo du hostoa. Eta oso nabarmen da, hostoaren gaikaldean nolabaiteko lizun txuri txiki batzuk, esfera txiki batzuk, borobil txiki batzuk sortzen hasten dira, eta pixkanaka ontxo horrek hostoaren azalera guztia txurituko du, eta puntu honta iristen denean, hostoak ja bere funtzioa galduko du lehortzen delako. Ontxoaren ondorioz, hostoak ja ez du bere fotosintesia egiteko funtzioa beteko, eta hostoak galduko ditu. Kantauri Isurian, mildioa dagonean, oidioa ez da azaltzen. Nolabait ez datoz bat. Mildioa esaten genuen, euri asko. Kantauri Isurian lehorretik dijoanen, euri gabe, nola ezetasuna ja badagon, oidioa garatzen da indar askokin. Aldiz, Mediterranear Isurian, oidioak behar izaten du euria. Iraila izaten da, oidioa garatzen hasten den hilabete bat, nolabait ezetasuna behar dulako. Kantauri Isurian ezetasuna bermatua dago, Mediterranear Isurian, euria egiten duenean, sortzen da. Bi hauen kontra, egin dezakegun gauza bakarra da nolabait babestu. Bi ontxo hauek sortzen dituzten kalteak ezin ditugu moztu. Behin ontxoa ja bere
landaren gainean sartzen denean, bere kaltea ja bukararaino iritsiko da. Horregatik, prebentzioa da beharrezkoa. Eta hortarako badaude bi produktu, oidioan kontra azufrea. Azufrea da nolabait oidioaren garapena oztopatzen duena. Eta mildioaren garapena oztopatzeko kuprea sulfatoa. Kupre sulfatoa normalean urdinxka bezala izaten da, eta horregatik askotan tomate landareak urdin kolorez josiak ikusten ditugu, ez? Kontuan izan, ontxoak garatzeko behar dula. Bere gustokoa duen zerbait, hau da, kasu honetan, mildioari tomatea ikeragarri gustatzen zaio. Tomatea eta patata eta matxa asko ditu maitegoa. Orduan, behar duna da, tomate landarea horregotea, esporak bertan egon behar dute, baina esporak, mildioaren esporak hemen daude. Danean. Ez du zergatik lekua garbitu behar, baizik eta esporak airean daude. Orduan, espora horiek behar duten giroa, hau da, giro umela, euritsua eta temperatura altuak daudenean, eta espora horiek tomate landare bat aurkitzen badute, orduan hasiko dira kaltearekin. Aldiz, kuprez josita izango bagenun landarea, espora horrek ez du garatzeko ahalmenik izango, eta horregatik prebentzioa da bide bakarra. Mildiu eta oidio. Egia esan, nik aurten tomatea jaso ditut, hilabete beranduago, baina kuprez sulfatatzeari eutxillotelako udara guztian zehar, bestela enuke bate izango. Eta Oiartzunen baratza bat eukita, ez badet kupreirik sulfatatzen urtero, tomateak ez ditut jasotzen, porque Oiartzun esaka inguru hori da Europako lekurik euritsuena. Eta begiratu, ontxoa zaiala, gauza bitxiontaz bitz azaldu nahi ditut. Hau da, arta landare bat, hemen ditugu artaburuak, eta hemen ikuste zuen gauza arraro hau, badia batzuk hemen euskeraz artaputza deitze diotena. Eta putza, astaputza da, basoan aurkitzen dugun perretxiku bat, eta artaputza izena ondo jarria, nolabait, hemen gertatzen ari dena da, ontxo bat artaburuari eragiten ari diola, eta transformatzen erabat. Mexikon oso preziatua da, eta jangarria, Huitlacotxe izenarekin ezagutzen dute, eta hor nunbait, hau oindikan ez detegin, osea, duen zai egonaiz hau ikusteko. Ontxo nazkagarri honek, porque ia esan honek daukan itxura da nahiko nazkagarria. Uste dut, artalea eraldatu egiten dula, puztu egiten dula, eta pixkat morez jantzi. Eta hori da zuzen jaten dena. Baina nik hemen ez dut artalerik ikusten, oseake, pentsa dezagun hori dela. Norbaitek bere baratzan, bere artadian, olako plaga izango balu, artaputz plaga ikeragarri izango balu, joan restaurante mexitekar baten gana, eta eskaini hor barruan dagoen arta-ale transformatu more edo gauza zikin hori. Beneran preziatzen dute, nik ez detan, baina oindikan ez dagoela erabat garatua. Utziko ino garatzen, eta beste batean kontatuko dizu eta bertzen buruzkoa da. Esate jate oso madela. Baina, baditugu onto kaltegarriak, eta ontxo, kasu honetan, ez dakit onuragarria o kaltegarria, porque artaburua erabat eraldatzen du, baina jangarria da, eta beste ontxo asko ditugu, perritxikoak adidez, venga, beste bat arte. Badakizue, zuek olibondo bat landatu nahi baduzue, ikasi duzue nola egin behar den. Ziazerbak ere jaso ditugu. Garagardo ekologikoa nola egiten den ere ikasi dugu, eta baita probatu ere. Eta onddo berezi batzuen inguruan ere aritu zaigu Inigo. Datorren ostiralean gehiago, ez hutsik egin, aio!